Bueno, ni 75 izan tozte 4 urtetik hasten ginala ikastola, eta lau bost aurrezkuntza genuen Agustinekin. Eta, horrein desberdinak. Balen komando gorri bat, beti eguatzen aizu bide behi. Txano gorritxu nipuia kontatzekoa, gure komando hartu, eta txano gorritxu nipuia egin genula. Han markesanean ere asko proazten ginean, betxea zanean egurrezkoa, oso noiziamen ateak moitzen zituzten, bastak inspektoriak edo tortezierak edo zer. Eta gero, hain egiten dugun bezala, egunero, galdetzen, zer bazkaldu dezu, zer egin dezu, holako, hain ere lantzen ditugu holako gauzak aurrezkuntzan, badiru dira galdetzen zigula beti, zer bazkaldu dezut eta zer jan dezut, eta gabuz lana, eta nik esango nuke bat lana. Eta, ez dakit, askotak galdetu zigun holako lata eman zigun edo nik belomada eman nuen etxean, amak azkenean behin, flana, eta zer guztian etxean. Eta kale nagusikoa behar bilek, behar izkalietakoa, eta antxe joan, timbrea joan, eta ezkoa bizkila eta bilek, amak eman digu eta flana eman edion, eta bestela frontoiko orduak eta lagunekin frontoian pasatzen genituen. Gero, bikarion ere pasen ginen, egin genuen prefabrikatu hortan markesanean, bikarren mailarren. Gero, 3-4 genuen ja bikarionean, eta ja 5. mailan jagun ginen Pasai Antxoa. Pasai Antxon Xavier Portugalekin 5. maila, 6-7 egin genuen beraunen, beste bako batzutan, eta 8. mailan estrenatu genuen ja liseoa. Eta liseoan, batxillar egin genuen lehenengoak izan ginen, bufetako egin genuenan. Eta gero magisteri-zan, segida, urte bete honaiz, liseoa zapatu gabe, urte bakarra, eta gero praktikak bertan egin dituz, 3. mailan, Emil Arrebamirenekin eta korokin, eta segidan bertan ordezkapenak egiten eta hortxe segitzet, ere bigarren etxean, San Pedro Namabi urte da guztitu. Antxo, Donibane, San Pedro, denan, radejo guzti egin. Eta zu ikasle izan zinen bezala gaur egun irakasle zaitugula, gaur egun adiez nolakoa da harremana ikasleekin, nolako gauzak ere egiten dituzue? Nik usten dut orduan programazio aldetik eta ez dituzten izango gun ditugun programa guzti horiek. Baina gero ikusita flanan anekdota bezala, nilen urtean aurrati ere adierazpena lantzeko eta hartura diala eta kroketa jaten zitula eta gauz horiek esku, nesta programazio berdinak izan asko ematen dira. Niskau ere beruten, ez da kroketa bat zuretzat, eta harremana ez dakit izakeran baitan ere asko dagoela. Ester, 50 urte baina gehiago dira Lezon ikastola abian jarri zela, zabaldu zela, gaur egun ikastola berria du herriak, ikastola berria bera ikusten eta zer deritxo? Ikusi berriz bertan ere zerbait hola ditzean. Eta orduan, aleginak egin dira, herrian bat baino gehiago du, Lezon edo ikastolek izan ez. Askok ez dut ikusi, gero desagertu hitzez, hitzez ez tekiko ez. Fisikoki. Fisikoki hori da, baina beti izan da hemen ikastola, eta orduan egin zian lan guztiak aurre ateratzeko, posa, berriz ere.